Hegoaldean beti ezagutu baldin badu poliziaren da Guardia Zibilaren eta basakeria hori, tortura eta historio, Frantzian eta Europan berriagoa da, behintzat, metropolian erabiltzea, ba, orain arte kolonietan, edo Algerian, edo beste lekuetan erabili zituzten tresnak eta armak eta estrategiak eta taktika, ez? Hau da, ba, bakean etorri diren protestadariei Granada leherkariak bota eta historia. Ba, hori dena, lanataren ikuspegian, kokatzen da tropikalizazio horretan.